nik ama hizkuntza bai lotzen dudala, bai txikitako hizkuntza horrekin, baina baita ere hizkuntza goxo horrekin erosoago sentiarazten zaituen hizkuntza horrekin, batzutan ez duela zertan izan zuk txikitatik jaso duzun lehen hizkuntza hori, baizik eta batzutan izan daitekeela beste bat, baina bai, batetik etxetik jaso duzun hizkuntza hori, baina baita ere eroso, goxo, etxean sentiarazten zaituen hizkuntza hori. Azkenean gure egoera eta adibidere bat jartzearren estatu batean bizitzen Amerikar baten egoera ez da berdina, beraik berez hori daude jadakate pues, leku bat munduan ofiziala dena esan dezakegu eta gu azkenean hemen ari gara hori lortzen saiatzen, ez? Holako leku bat guretzako baita. Eta azkenean ez da, bizigera egoera oso ezberdinetan. Nun identifikatzen ditugu edo identifikatzen dituzue hizkuntza ezberdinen arnasguneak gaztelera eta frantsesarenak segurazki dena izanen da. Oinarria hori da eta horren gainean oinarritxo txikiak daude euskararen edo bertze kasu batzuetan izan daiteke arabieraren edo izan daiteke nidakita zer wulofaren edo txinatar mandarin edo kantonesaren kaso arnasguneak identifikatzen dituzu eskualde honetan fisikoki? Familia artean eta horrela ez dakit baude, arabiarra hitz egiten dutenak elkartzen dira beraien artean naturalki zen erosago sentitzen dira eta errexago badin bazaie eta ere bai kasu oso gutxi daudela. Adibidez, etortzen diren etorkin guztientzat eta harrera saretik pasatzen diren guztiak eta azkenan beraien artean ez da beti izaten hizkuntza berdina hitz egiten dutena, beraz, frantsesera jotzen dute komunikatzeko modu bat bezala, eta harien ama hizkuntza alde batera utziz, eta ordan iruditzen zait, zinez gutxi hau dela, euskararentzako baude, baina beste hizkuntzak familian, eta ja. Iruditzen zait, azkenean bakoitzak sortzen dula bere arnasgune hori, familiarekin, lagunekin, edo berak bakoitzak sortzen du bere ingurune eroso hori, bakoitzan edun hizkuntzan hitz egiteko. Bi estaturen artean gauden herria garen enean, bi testu inguru guztiz ezberdin pairatzen ditugu. Azkenean eskualdeko bi herrietan euskara ofiziala da, beste batean ez. Orduan hori oinarritzat harturik, bidea daukagun. Itsasadarra.